10 urte dira trialeko bizikleta batera igozenetik. Bueno, Tolosan etzeon ezer triala egiteko eta bankuta igotzen izan. Eta atxona-mona guztik bronka botatzen zidaten, kristonak izan ditut bai. Eta oraindik askok begiratzen diote zalantzaz beterik Irene Kaminosi. Genen, jendeantza eta raroa da. Normalen jende askok behiratzen bai. Gure gaurko gonbidatuak ondo daki goian egotea zer den. Europako txapelketa izan zen hilabete hasieran, irabaztea lortu nun. Eta batez ere zenbat kostatzen den. Zaila da gora iristea eta gero oso zaila da mantentzea goran. Neska bakarra izateak erabaki bat hartzera bultzatu zuen Irene. Beti irabaziten nun. Eta ia esan nien bida, mutien kontra jarri, mutien kontra nahi lehiatu, eta bida, ondo ateatzea da ondo, eta gaizki ateatzea da gaizki. Eta orain bera da Tolosan trialari etorkizuna bermatu nahi diona. Tolosako trial eskola daukat nik hemen, eta lehen urten 45 ume eukin ditun. Eta egia esan oso politia dela ikustea txiki asko galdezka etortzea daukaten eta. Munduko onenen artean egon aurretik, nola maitemindu zen kirol honetaz galdetu diogu. Nik futbola egiten nun, surfakin hasi nintzen, eta Hondarribia joan ginen proba bat ikustea, eta proba erdin aita izan nien. Nik hau nahi detin. Pasatu zian, iso, pasako zaizu, eta ez dut nik hau nahi detela egin. Eta txapa sartu nion, eta pasako zaio, eta ez. Bizikleta ekarri zian, eta azkenen gaur arte. Gaur Gipuzkoan Gazte Digitalean, Irene Kaminos. Txurruk magisteritza ikasi zuen, baina bizitzak beste plan batzuk zituen berarentzat. Bizitzan buelta onak. Orain gaztetxo askori kontatzen die bere esperientzia. Bai irrati munduan, telebista munduan, eta azkenean hizkuntzak euskerak berak zeragin egin doztan, eta zenbat ate zabaldu doztazan. Ez du baztertzen egunen batean irakasle izatea. Hankak lurrien eukitzia eta jakitia hau oso efimerua dela. Gurbak egu, mediso hau, komunikabideak, irratisa, telebista, gaur badau, bizarreztak guze pasatzen dan. Irratiaz maiteminduta. Guzain kolore paleta musikala bila dan moduan astintzera, bale? Eta gero zeuk lan aukeratzia, ez lanak zeu aukeratzia, nik beti hori dinot. Gaur Gipuzkoan Gazte Digitalean, Egoitz Txurruka. Izenoik ez baldin badaude hor, ez da ezer. Hoi da, bai, azkenen, esan dizutena ez, ez baituzu azkenen, dituzun sponsor guztikatzetik, bai dela zaila demoraldi oso bat itea, eta bai behataz bizitzea. Sentitu inoiz beldurra? Ostras, ez dakit aurten denboraldia eukikoeten, ez da honen zure esku ez, daukazu izatek munduko bena, ez dole monkazu sponsorrik, etxen gehatzezea. Bai, hoi da, nik egia esan zorte euki ditela, hasieratik lagundu izan diatela eta urtero beti egon diala laguntzeko prest. Eta, pixkanaka, gerozta gehiago ditut. Kirol sakrifikatua da, zerbait utzi behar izan duzu alde batea honekin jarraitu ahal izateko? Lagunekin egotea, lagunen arteko harik, bazkarik, familiekin egotea baita. Ze azkenen udara guztiak kanpon pasatzet eta oso gutxi ikuste ditut. Baina, Gijón hiri garrantzitsua izan da zutzako, zakin horri baten Tolosa txiki gehiatu zaizun edo behar izan dezun, ez? Pixkat hemendik ateratzea zu eta profesional bezala hobetu ahal izateko. Bai, 2017 oain nire entrenatzailea danakin hasi nintzen, eta udaran hasi nintzen, aste bete juten, honea bueltatzen nintzen, gero berriz juten nintzen, eta hor izan zen brontzezko domina lortu nunen munduko txapelketan, eta 2018 esan nun bida. Arean nahi dejun, han bizi nahi dut entrenatzeko, eta udara guztian pasa nun, eta gero azaro arte honitzen. Oain gainea hasi naiz, motorran mundun sartu naiz. Ez da mundu errexar ez da, ez dakit nola planteatzen zuen baino. Esan dizut, ezin detela geldik egon orduan. Bai, eta, azkenen ez dakit zer gertatuko da, baina kirolan munduai lotuta egon nahi seguro. Arrakasta guzti eta zorte hon, Irene. Mil esker zuei. Ongi etorri Maiabire. Eskerrik asko Gipuzkoan Gazte Digitalari baietz esateagatik. Claro, baietz. 7. denboraldia bi positibekin, telebista proiektu berriak,
Zuetzara inoiz geldirik egoteko, zer moduz daramazu? Jo, nork esango zozkun, ezta? Negu magisteritza eta dozentzia mundutik hasi nintzen, asunto guztixakin eta kirol mundutik. Eta, bueno, bizitzan bueltak. Musika geixakin lagatzen zaitxute, dartobuk automeka, igandia, ondo segi, eta patxo handi bat, erraldoi bat familia. Mua, agur! Ez dauka zer ikusirik, pasaden igandeko programa entzungo bagenu, edo lehenengo tariko entzungo bagenu. Ostras, odei, askotan pentsatzen dut, nun letxe zegoen goda hori sartuta, Baina bai, Ez zara saiatu aurkitzen. Ez dakit egongo dan, baina por si acaso ez dugu topalko, bale? Segumendik emango zenizkioken, podcast bat hasten nahi dela, irrati mundutik asko daukan mundu honi. Segumendik emango zenizkioke? Jo, entzutia. Entzutia, porque de hecho neu irratixen oso fanan naz bebai, eta asko entzuten dut, irrati asko konsumitzen dut. Eta hasinaz behi podcastak entzuten, eta bai konsumitzen doara adibidez Estirando el Chicle. Victoria Martín eta Carolina Iglesiasen podcast bat da, eta bueno, komedia feminista hori aldarrikatzen da, eta asko gozatzen jata. Zeri buruzko podcast bat ingo zenuke, eta ez dizutuzten aukeratzen, ez kirola eta ez surfa. Bisetatik zero, duda barik ingoran komedia. Asko gustatzen jata, baitxa, komedia asko konsumitzen dut, bai telebistan eta bai sare sozialetan eta holan. Baina bakit, batxiller, DH-ko ikaslekin zabiltzala, pixkat zure esperientzia kontatzen. Zelan itxen dugun lan eta zelan sartu nintzen eta hori dana, ezta? Eta nik uste hori izaten dela asuntua. Bizitzak buelta asko moten ditxula, eta bai hasi nintzen magisteritza itxen, goi mailako kirol ziklo hori naban, gero gradua, eta, bueno, hasi nintzen kirol mundutik, eta mantentzen naz, ezta? Baina bai dozentzia mundua asko gustatzen jata, de hecho modu baten alabestian gaur hortan nabil. Zakit etorkizunea beira, ze proiektu gustatuko litzizuken betetzea, ikustezun zure etorkizuna telebista munduai lotuta egongoala? Neure kasuen suerte eukin dut, lan asko behin dodalako, baina etorkizunen ez dakik ze pasauko da, horregatik lehen esan dutzu dana, gustatzen jata beti, neure buruan eskema hori eukitzie, eta etorkizunien, adibidez dozentzia munduko, aukera hori epe tartien eukitzia. Haupa, Mikel, zemuz? ¿Qué pasa, zemuz? Eskerrik asko, Gipuzkoan Gazte Digitala ibaitz esategatikan. Ez da, ezer. Esan diote, ia zure bigarren etxea. Noski bai ez? Zer da hau? Hau da Tolosa CrossFit. Hau da, anaia eta nirik genuen CrossFita. Erakutxeko iazo? Gabazen. Eskerrik asko. Ezakite konkisek denbora eman dizun zuk berez nahiko zenuken bezala tratatzeko proiektu hori, edo konkis behar dan urakanak eraman zaitun da pixkat gauzak sobre la martxein behar izan dituzun. Azkenean oso zaila da barneratzea konkis bezalako programa bat irabazin dezula, eta hortaz aparte, junta hurren gurtian, aurkezle moduan ibiltzia eta hori dena. Goatzezu momentu hori? Deitu zizuena eta Mikel, nahi zu konkiseko aurkezle izan? Kriston pila harritu zidan, esan ziatelako, zerbaitako kontatuko guzukin, tal. Ostras, baina aurkezle bezala beste gauza bada, ja. Lehenengo urte honetatik ze ikasi zuen hurrengo edizioi behira? Kriston pila ikasi dut. Etxetik ikusten zeanian, aurkezten ezakize, ikusten zea gesto batzuk ezakize. Ni azkenean oso kritikoan az nahi buruakin, eta hori da zerbait aldatu dutena, bai. Ikusten nintzen, eta esaten, normala da, lehenengo aldia da, ni hola ikustenaz gaizki, baina Mikel haizu, lan zaila da, eta ikasi ez dutena, inoiz. Orduan, nire burua azeptatu du, eta pixkanaka hobetu ikusi naz, orduan oso pozina da, egia esan. Galdetu diozu sekula zure buruari zer dagoen lehiaketa baten atzean? Buru azkarra, kontzentrazio eta zortea dira lehiaketa bat irabazteko behar ditugun osagaietako batzuk. Baina, lehiaketa bat, behin baina gehiagotan esan dizuegu, askoz ere gehiago dela.
Iritsi da bengoz eguna Ainhoa Etxebarria gurekin Gipuzkoan Gazte Digitalean. Eskerrik asko Ainhoa. Eskerrik asko zuri, odei ez nahola. Zer moduz? Ba oso ondo, oso pozik zurekin hemen egotia segixe esan. Nork esango zizen zure lehiaketa bat aurkezten izango zeineni? Zeinak esango, ez da baina zelako ilusinio ditu ez da baina. Bai? Zer da gehien harritu zaituena lehiaketa baten atzean dagoen mundu ontatik? Ostras, zeuk esan duzuna, atzean dagoen mundua, ez? Azkanean, ostras, galderak asmatu egin behar dira. Asmatu, galderak, ze galderak plantatuko ditugu, ez? Hori be, galderak inventatu. Hori da, norbaitek hori pentsatu egin behar dago, gero, ez? Ze aukera jarri. Eta gero, bai, dakagula programa bat, hori guztia eramaten duena, ez, pantaila guztietan agertzeko, ez, zein da zuzena, zein da okerra, eta, bueno, mekanizagoa baina, ostras, dana egon behar da perfektamentin koordinatuta, ez, dena ondo ateratzeko. Eta, ostras, nik flipaino, sekul ez dute bixialako egoera bat. Nolako da zurekin bat lehiaketa? Bueno, azteko, nolako da gure platoa odei? Platoa zoragarria. Superpolitxera plato, superpolitxera. Enda, nolakoa da zurekin bat? Ba, bueno, izango da, lehiaketa bat, nun, eukiko dugu zen, bi talde, ezberdin, bakoitzako iko daz lau lehiakide, eta eukiko beharko dabe, konfidantza handia, konpenetrazioi handixe, eta erlazioi oso bizixe alkarreaz, ez? Konfidantza handixe eukiko dabe, lehiaketaren pixua momentu batzutan, pertsona bati esarriko dutzelako. Eta ez dago lehiaketarik pultsagailurik ez baldin badago. Beatu pultsagailua, hor dago pultsagailua, marabila bat. Nik esan etxen Zuk ezingo duzu zapaldu. Nire denpora libretan egongo naz, bidente lanak egiten bola horrekin, ez? Bizkat etorkizuna iragartzen edo, bueno, marabila gata. Zer moduz daramazu, zer moduz esperientzia? Bueno, ba oso ondo, ez? Eta gaina ikusitza, harrera ona eukitzen ari dela, eta hori guztia, egiz esan oso eskertuta, eta oso gustora. Ikusten ari zegoen norbaitek parte hartzera etorri nahiko balu, zergatik etorri beharko luke? Zergatik ez pentsatu zergatik. Egin behar duzuena da, bidali e-maila zurekin batabildua k2000.comera eta parte hartu. Zu eta beste 3 pertsona pentsatu zer amets bete nahi duzuen, ez? Etxerako piztina bat, mugikor berri bat enpresarako, ez dakit, pentsatu eta parte hartu. Azten lehenengo elkarrezketa sorta esaten ia zure bigarrengo etxen hartu gai duzule. Ez dakit zenbat ordu pasatituzun hemen, eta ja crossfita zertan zutzeako, Mikel? Bizitzeko era bat azkenian. Ja 3 urte ingo jugula hemen, eta kriston ordu pila sartzen jugu hemen. Bai klasiak emateko, bai entrenatzeko, bai jendeak ineoteko. Porque azkenian crossfita ez da hoi ez, kirol bat bakarri, baizik eta komunitate bat iten da, eta bai lagunak iten dira, eta kriston erlazioa iten da hemen, orduan. Egia da crossfitak izan duela alako mega revoluzio bat, beste kirol batzukin ikusi dugu gertatu ala, eta crossfitak segitzen dugu indikan olako arrakastea eukitzen eta jende kaptazioi sortzen. Ne ustez bai, ne ustez modan segitzeula. Bai dakala fama txarroi, nun zateuten lesio asko, bakarrik kamioi pneumatiko kaltsatzen diela, eta alako gezur asko esaten dira. Eta hemen ikuste dugu, ez dela hola, azkenian edade guztitako jendea etortzea, bai jende preparatua eta ez preparatua, oso kompetitiboa, eta jendea etortzen dena kirol pixkatitea eta listo. Guazen fama txar pixkat kentzea crossfitai, ze 3 gomendio emango zenizkioke, pentsatzen nahi dan pertsona horri asingoala, laister, ze gomendio emango zenizkioke? Oso pixkanak hastia, lasai, badaude ariketa batzuk, pino hasiko ez, lasai, zu gaur hasitzea, ez duzu pino ingo. Eta azkenian, atrebitzen den jendia, hortaz konturatzen da, osasatu, ez zen hainbesteko. Venga,